Bila Wai aurten. Eta badiak bien artin diu hun nardiz gainetik hiun eta berroita hamar bat ardi bien artin. Gaiz duke bortin jestia zen eta gilegutu kostumatuik jabo eske daitzea pin eta ardik ez dute jabo kostumatuik eske jetxik izatea hordin, bon, pentsatu diage behar genira nola bait aizatu heren kolana eta hordin projekt hoiak diage bekanikan zarteko jesten diage berehen eta konhoge jardi Uen bat eta kart, uen bat eta erdi dependitzen diken. Na eskiz behar da gynai, behar nik bi uen eta erdi jeitxin igan, jimin lau bostuan jeitxin bat egin. Nena, bai, denboa jebazten diag eta bai kantitatez, bai kalitatez. Baina espantxan diag, baina bat diag, untxalaz, Juntan hoita hamar keiten jagu eta kuntzei general eta kuntzei regionaletik. Lehen eko mudan, kampun ez dutia gesten, etzi aterbuik, lorin hasik ez dutia, etzi hau egizan beste Ez nehez egiten balima, ez ziago egizan beste arrez,